Ea, Boneren eskuetan. Arraberan aziegor bitxutu eginda. 5-17. Eta ez dakit nik partidua itxuratzeko modurik ere izango duten Mendiburu eta Musik. Eren egun ere, desenteko egurra hartu zuten mexikarrek, orduan Musik Merkadillorekin jokatu zuen baina. Kasu hortan, Tejada eta Orozen aurka. Eta azkenean, tira, tanto batzuk egin ahal izan zituzten, baina gaur ez dakit horretarako modurik ere izango duten. Nazi eta Bonek erritmo horri eusten baldin badiote, kosta egingo zaie, mexikarrei. Partidua itxuratzeko adina tantu egitea. Epailea, abisuren bat ematen ari da, oharren bat egiten mexikarrei. Ez dakigu zehazki zertaz mintzo diren, baina orain dena garbi dagoela dirudi, inork ez baitu. Ados ez dagoela adieraz dezakeen keinurik egin. Bone, hormabiak eta tanto, ederra, orain ere bertara botatakoa izan dela iruditu zait, naiz eta atzeko epailea pare-parean genuen une horretan. 18-5. Ikus dezagun errepikapena. Bai, postura horrek ez du duda izpirik ere utzi. 18-5. Pilota horrek boterik ere ez du egin. Musi egon behar zuen tokian zegoen, baina alferrik. 19-5, pelota aldaketa. Ikuskarria. Hori ere, derecha dira txalo guzti hauek. Berriro erreboterako utzi du pelota. Bone. Mendiburu. Eta kanpora. Aukerako pelota zuen. Baina mutil hau oso berde dago oraindik. Esperientzierik gabea da. Eta ezagundu. Ikus ezazu zer nolako pelota izan duen. Edo zer egiteko modukoa. Hogei eta 5. Haze aldea markagailua. Kanpoan hori ere. 21 eta 5, partidu hasi denetik 20 minutu besterik ez dira pasa. Eta pentsa, tantu erdiak baino gehiago egin dituzte dagoeneko Nazie eta Bonetek.
mendiburu baino gehiago da, desentez gehiago gainera, Mercadillo. Orain arte, Pepe Musirekin duelatu izan duen aurrelaria. Hautatzaileak aukera bat eman nahi izan dio mendiburu hori eta ez dago gaizki. Baina Mercadillo gehiago da mendiburu baino. Oso ondo Musi, orain ere pelota oso zaila eraman du, Nazie. Mendiburu atzera, errebotea ezinezkoa Bonerentzat. Oraingoan oso norabide zuzeneko pelota izan da hori, pelotaka da. 6-21. Kanpoan. Zazpi eta 21. Ja, itxuratu bederen egiten dute. Hori ere kanpoan. 22 eta 7. Hone, azpi-azpitik. Eraman Musik. Eta ate utxa egin duen Naziek. Osta heldu da pelota hori. Berak uste baino bote handiagoa egin du behar bada. Eta pelotarik ikuitu ere ez du egin, 8 eta 22. Hor errepikapena. Ikuitu ere ez. Palari begiratu dio, ina pelak ez duzul hori. Oso gora. Boneren errestoa. Berotze ariketak egiten ari zela, horrelakoak gehiago ere egin ditu. Horrexegatik harritu samarri geunden. Orain arte erakutsi duen zuzentasunaz pelota bakar bat ere ez baitu galdu. Bakarren bat bai, sake bat esate baterako falta egin du eta besteren bat ere galdu du, baina oso seguru ari da. Eta tanto dotoreak eginaz gainera. Hormabiak Pepe Musik eta tanto. Eta 23, suerte pixka batekin markagailua itxuratu ahal izango dute. Tantu gutxirekin geratuta ere, Pepe Musik partidu guztietan uzten du bere klase ukaezin horren izpiren bat. Musi hor txokoan moztu nahi izan du txapapera 24 eta 10. Mendiburu eta Noda epailea irudietan. Boneren sakea. Eta Boneren pelotaka da, orain honetan ere beldurgarria. Txaparen gain gainean eta ia boterik ere ez du egin pelota horrek. Hone.
Ormabiak Pepe Musik oraingoan pelota entregatu besterik ez du egin. Eta Nazieren kantoa polita. Zabaletik, Zabalera. 26-10. Musi. Hone, errebote bikaina. Musirena ez da kaskarrago izan. Mendiburu. Indarrez oraingo errebeska da. Nazie. Ederra, harrapatu ordea. Eta tanto, bikaina. Naziek txikitzera jo duen pelota hura eramatea ere ez zuen gutxi Mendiburuk, gainera Ormabiko irten zaio. Naziek jaso, baina hurrengoa jasoko zuenik ez zegoen. Horra horrepikapena, hori eraman egin du. Hortxe duzue. Gorputza majo luzatuz. Baina hurrengo pelotaka da, hau berriro ikusteak merezi duela esango nuke. Errebote horretan, ez du eramango zuenik izan. Hurrengo tantoa, Gorri izan da berriro 27-11. Mendiburu gutsegin duena. Gora Musik 28-11. Ederra. 29-11. Txokoan moztu Naziek eta han ez zegoen inor. Bugatzera rebotearen zain. Bone, Mendiburu, atzera. Eraman Bonek, Musi. Mendiburu, ez du pelota txarra. Eraman hori ere Musi. Bere burua saldu besterik ez du inor Naziek, Ormabiko horretan fronti saldenago jo baitu ezker Orma baino, Pepe Musi eta tanto ederra. 12-29. Zoragarria. Aurreko zenbait partidutan ere aipatu dugu mutil honen meritua. Ezer irabaztekorik ez zuela. Hala ere etorri eginda munduko txapelketa honetara. Partidu denetan alduen guztia, daukan guzti ematen du. Errebote bakoitzean lurrean arrastaka. Eta tarteka horrelako izpiak. Bere klase ukaezinaren adierazgarri diren izpia. Nazie. Hori ez zenuten dira mantetu Musik. 30-12.
Boneren sakea. Atzera Mendiburu. Eta tanto. 31 eta 12. Kanpora 32 eta 12. Hotel eskarrean sartu da Nazie. Pena du berak ere. Jo eta gero hartu da usteko hobea zela. Hogeita 13 eta 13. Errebote de ondotik, amore eman behar izan du Pepe Musi. Eraman Musi. Baita hori ere. Hau txokoan utzi du eta tanto, ederki. 34 eta 13. Azken tanto besterik etzaie falta. Toulouseko aurrelariari, Thierry Nazieri, eta Baionako atzelariari Jean-Marc Bonneri. Hortxe uzue goxo moztu duen pelota, ezker hormak oraindik ere indar gehiago kendu dio gainera Pepe Musiren ahalegina alferrikako bihurtuz. Bonneren azken sakea izan da hori. Nazie Ormabiak eta tanto. 35 eta 13. 35 eta 13. Eta Gerriko Gorriz jokatu duten Nazie eta Bonnetek 35 minutu behar izan dituzte 35 kantuak egiteko. Beraz,